Rivera. Atera dutela, bai, ez da, atera dute bere zulotik, beste zulo batean sartzeko. Eta zulotik ere, atera dira, halako espezimen bereziak. Bueno, zulotik ez dut uste, agerian daudelako, ez da, miren? Bai, ez zaila etorreko seguruna epaileen agindurik aurkeztu daitezela ematera euren buruaren berri eta holako kontuak ez zaizkie iritsiko, baina bai, atera dira, daudenak agatera egiten dira eta hor oso nabarmen gainea eta lotsagabe atera dira, bai. Gizajoa gainera, egun hauetan ez da entzun dugu, ez da? Gainera, bera, biktima bat izan zen eta fusilatu izan zen eta. Bai, eta hor analisi zintzu edo serio bat egitearren, egia da falangista trasnotxatu edo, bueno, ekil atalean aipamen pare bat egingo ditut, baina egia da, beste behin ere, erabaki politikoa tarteko, Franco atera zuten, helikopteroan, gogoan duzu, baina oraingo honetan beste, bueno, esan dezagun beste bide batetik, etzelako estatuburua, Franco estatuburua esatea ere, baina tira, protokoloa aplikatu da beste era batera eta erabaki politikoa tarteko. Atzean utziz, benetan dagoen nolabait esatearren arazo potolo handi zera hori erorien arana. 34.000 gorpuzkin enkofratuta, bai? Bertan sartu eta itzuloan zulatutako katedral hori horrela zurrez enkofratuta. Ze kristo ingo da guzti horrekin? Ze DNA frogak eskatzen dituzte, zuko 34.000 gorpuzkinen DNA frogak, akaso 100 urtetan edo milioi asko jarrita urte batzutan. Desmantelatu behar da, bai, ala ez, erorien arana resignifikatze hori posible ote da. Alemanian imaginatzen duzue, halako zerbait oraindik ere bizirik egotea, zuen nola ikusten duzue? Basieratik ikusi dela hori ezinezkoa dela beste herrialde ustezko demokratikoetan, baina bueno, hor demokraziaz edo ustezko demokraziaz hitz egiten hasi beharko ginatek ez da, miren? Bai, kontra beti esan dela, ez? Osea, gaizki itxitako zauri bat izan da. Bueno, eman nahi izan zioten Estatu Espainiarrari horrelako demokrazia kutsu zea bat, eta eman zuten aurreko guztia konpondutzat eman zuten, baina behin eta berriz etortzen zaizkigu konponduta ez dagoenaren seinaleak, eta oso nabarmenak dira. Esan duzu 34.000 gorpuzkin, 34.000 persona, historia, familia, ez dutenak bere zauri hori sendatu. Batzuek oso arro egongo dira agian bere oinordeko edo bere aurreko ura, arbaso ura hor egotetik, baina beste askok ez dakite hor dagoenik, badakite eta ezin dute etxera ekarri, orduan hor daude zauri asko isteko eta heldu beharko zaio noizbait. Duela gutxi, Fragaren izendapena, semekutxun edo ez dakiz zer izendapena atzera bota dute estatuko alderdi nagusiek, ez? Oraindik ere, herri honetan zauri asko dago, ez dena itxi eta heldu egin beharko zaio. Ez badute estatuan egiten gutxienez guk Euskal Herrian egin beharko dugu, guk aldugun neurrian, zauri horiek itxi beharko ditugu, familia horiei, persona horiei eman beharko zaie, merezi duten aitortzar, merezi duten goxotasuna, ez? Euren zauri hori benetan sendatu dadin aurrera egingo badugu. Ba, Jose Antonio Primo de Rivera, zuloak hartzea itzala eta orain ekin. Eta zuekin, erorien arana. Hoy ha dado comienzo el rodaje de La Momia 4. Los restos de José Antonio Primo de Rivera han sido exhumados del Valle de Cuelgamuros y trasladados al cementerio de San Isidro. ¡Venga todos! Bai, Lokiloren bersio falangistare ikusi dugu, egunotan sare sozialetan. Ante la atenta mirada de 4 nostálgicos que por lo que sea pues no tienen nada mejor que hacer un lunes por la mañana a esa hora. Vaya que madruga, que por cierto eran 4 y a 3 ya los conocíamos. Estaba la señora que gusta de agarrar las manos de los policías. ¡Quiero ir a misa! Señora, suélteme la mano. ¡Señora! El señor que sostiene que es abogado y que le gusta hacer cosplay de legionario. ¡El honor ni se divisa!
el honor ni se divisa. Publicó la noticia de que se iba a realizar o a ejecutar hoy la profanación de la tumba de José Antonio, pues espontáneamente falangistas de toda España y otra gente, vamos, españoles de bien en general, se empezó a movilizar por redes sociales, aunque todavía no se ve mucha gente, esperamos que sí vengan desde luego unos cientos de personas. Ikusi ditugu baita ere polizia espainiarrek karga ezberdinak egiten dituztela, izan Katalunian eta izan erorien aranean. Por supuesto, el falangista al que hemos apodado Suspiros de España. Soy falangista. Baina erorien arana benetan zer ote da? Sarkofago erraldoi bat, Frankoren piramidea, 34.000 personaren ezurrak bertan enkofratuta, oraindik ere 2023an posible alda. Y aquí vemos cómo la policía se ha empleado con una contundencia brutal, la misma que utiliza en cualquier otro desahucio, y seguro que ha identificado a todos los participantes para proceder a denunciarles por incumplir la ley de memoria democrática. Franco atera zuten helikopteroan. Bueno, pues nada, pues después de lo de esta mañana vamos a hacer recuento a ver cómo va la idea esa que teníamos de mandar a tomar por culo el Valle de los Caídos. Vamos a ver. Primo de Rivera, kotxean. A Franco, vale, Franco ya está. Ponle una cruz. Primo de Rivera, está. Otra cruz. ¿Qué cruz nos quedaría? ¡Pum! A ver, señores fascistas que a lo mejor se sienten ofendidos por sacar a sus héroes de las tumbas. Vosotros también podéis hacer lo mismo con nuestros antepasados. Solo tenéis que coger el coche, parar en cualquier cuneta y mear. Malo será que no. Noiz baita argituko ote da, batetik, ezur horiek bertatik atera eta dagokien hilerrira nola eramango diren. Baina galdera garrantzitsuena, Euskal Herriko hilerrietatik gerra zibila pasa eta 30 urte baina gehiago igarota Frankoren hilobi erraldoia betetzeko ateratako ezur guzti horiek ugari baitira asko inork erreklamatu gabeak, nork bidali zituen, nork erabaki zuen udal hilerri horietatik euskaldun horien guztien ezurrak hara bidaltzea. Hori, gaurko ekimen galdera. Eta horixe, ze desberdin, ez da, irakurri daiteken, Mirenek lehen esan duen bezala, transizio eza hori edo demokrazi hau, ez da, nola egintzen egun batetik bestera Franko hilosteko transizio ustezko hori, eta hori, konparatzen duzu, bapatean Portugalekin, Krabelinen irautzaren urte hurrena izan dugulako, oraintxe, 74an izan zen, Krabelinen irautza deiturikoa, badakizue, hoi ezaguna egin zen, emakume batek, soldaduei Krabelinak banatu zizkien hain zuzen ere, Celeste Martins Cairok banatu zizkien Krabelinak eta denak fusiletan jarri zituzten. Horretikan Krabelinen irautza emakume baten izena berriz ere ongi gogoratzea. Ze desberdin, 50 urteko diktadurari aurre egin zioten. Eta hori izan zen, ez da, amaiera hori? Bai. Kasu honetan, diktaduraren jarraipena delako gaur egungo daukaguna. Ez? Diferentzia nabarmena hortxe dago, nik hala ulertu dut, baina ez institutoan historia klaseetan hala azaldu zigutela. Hori da, ez ziguten erakutsi ere egin, ni naiz garai harretan bizirik zegoen bakarra, lantalde guztietatik. Ez genuen aipatu nahi. Bai, bueno, neuk aipatzen dut, ez detelako lotsari horretaz, baina ez nuen bizioa, oraindik aurrera nintzelako, baina bai bizitzen nuela, momentu harretan, hemen zegoen guztia da posible behin, baina gehiagotan aipatu dut hemen. Garai haiek ziren aldaketa badatorrenaren sensazioa zegoen, eta Portugalen ere aurre ikusi dezaket
berdina zela zegoen sensazioa. Dena aldatu daiteke, dena da posible. Pariseko iraultzak mentalidadeak izugarri aldatu ziren, Portugalen, Estatu Espainiarrean Elizak izugarrizko boterea zuen, eta jendeak botere horretatikan askatu, kaleak hartu zituen, manifestazioak zeuden hemen Frankorekin eta hango diktadurarekin, dena aldatzea posible zela sentitzen zen. Zaten dute aldaketa bakarra edo zala, Portugal zala, oraindik ere Afrikan eta kolonia mantentzen zituena, eta Afrikan dagoeneko iraultzak zetozten, eta Espainiak berriz bere azken koloniak Marroko, Sahara utzia zituen, hori izan daitekela aldaketa, baina bestela gizarte motagatik eta horrela parekotasun asko daude, ez? Orduan bata gertatu zen 74ko apirilaren 25ean, San Marcos egunean, eta bestea etzen gertatu, etzen iraultzari gertatu. Diktadorea ohean hil zen, dena ondo lotuta, ez? Utzita. Hor ikusten da aldea, eta hortik datoz gaur egun Portugal errepublika bat izatea, izango ditu bere alde honak eta txarrak, hori eztabaidagarria izan daiteke. Eta Estatu Espainiarra inposatutako monarkia bat izatea, eta horrekin zauriak ez istearena eta horrela. Eta iraultza bera eta zer esan, zuk esan duzu. Iraultza klabeli emakume bat, jarri zitzaion izen hori, emakume bat hasi zalako soldaduei lorea jartzen euren armetan. Baina ordurako soldadu gehienak bat egina zuten iraultzarekin. Kantu batek, edo bi kantuk, bata gauerdia baino lehenago, abisu ematen zula bazirudiela baiez, eta bigarren bat gauerdia pasa bezaila izter, Grandola Vila Morena, esateko baietz, abiatzea zijoala eta kuartel guztiak altxa egin behar zutela. Eta hori lortu zen, esatu dute, 4 hildako bakarrik egon zirela, ez? Iraultza horretan. Gutako edozeinek sinatuko luken eredu bat, baina ez dezagun ahaztu, iraultzak ez direla beti goxoak, baina bazuten ezinbestekoak direla, orduan saiatu gaitezen iraultza egiten, naiz eta albadan musika eta loreekin izan. Bai, estilo kontua da, ez? Frantziar iraultzak. Bai, odol pixka bat arrotozun. Bai. Lau etzian izan. Bai. Ez ziren beste izan estilo bat olago iti beraz etorren beste estilo bat, kolpez kolpe. Aizkora zorrozten, tira, baina egia da. Eta nik asko eskertzen diote Mireni, egia da, sare sozialetan harrakatzen hasita. Abesti horrekin topo egiten duzulako klabelina jartzeko une horrekin, topo egiten duzulako soldaduak nolabait iraultzarekin bat eginez, eta ez estatu kolpe fascista edo eskundar batekin bat eginez, ez? Txilen, Argentinan, alako, ez? Ze gauza muturreko horrak ikusi ditugun, tira, beste norabide baten eta gizarte hobe baten bidean izan direla, eta historia rezientea. Oso. Hau ere, institutuan nik enuen ikasi. Nik ez dut asko oroitzen, agian egun hartan ez nintzen joan, hori ere izan daiteke. Baina bizirik nintzen, bai. Esan dezagun, aldarrikatu dezagun beste behin errepublika bat, ez da izan daiteke. Errepublikaz Portugalen ari gara, errepublikaz hitz egiten ari gara Frantzia alden, batzuk agian gillotina batekin. Euskal Herriko Errepublika noizko? Euskal Herriko Errepublika aldarrikatzen dugu. Nik alata guztiz esaten dut, guri errepublika izateak ez digula garantiarik eman, ez dezagun ahaztu, Frantziako Errepublikak ekarri zuela justu euskaltasunaren aurkako izugarrizko oldarraldia, bertako eskubideen galtze izugarria, herri osoen deportazioak, berez Errepublika ez da garantia, baina estatu berri propio bat sortzen dugunean, mesedez aukeratu Errepublika, eta ez... Bueno, independentzia nahi dugu. Bai, estaturua hautatzeko bakarrik izugarrizko saltsa sortuko zen. Bueno, bestela Euskal Errepublikak. Grandola Vila Morena, terra da fraternità.